Maritxolar? Zaude isilik, goni, kabron. Venga, hostia, puta madre egiten ari zara. Gelditu grabaketa. Euskal Telebistatik nator. Zuzendaritza oso kezkatuta dago birauen asunto honekin. Ai, bada, hostia, hau zera, egian jantzi bezala goza, toka pelota ez babari, ez dakitako gabe itzeiten. Toma por culo. Ez, birauak esan ditzakezu, Salbiaren onena da. Baina euskeraz esan behar dituzue. Euskeraz? Kontuan izan gaztetxoek ere ikusten zaituztela eta eredu izan behar duzue. Baina euskarak ez ditu birau asko, koño. Hori ez da hola. Topiko hori, baztertu egin nahi du euskaltzaindiak. Herritar asko gala uste ez bauta ere, euskarak iraina beraztasun handia ditu. Siberon topatu zituzten melontzio, sososakila eta horrelakoak. Lurralde bakoitza ditu bereak, esaterako Bizkaian, uberdo. Ze hostia esan nahi du berdok? Ze hostia ez, ze demontre. Birau eta irain zerrenda bat emango izuet laguntzeko. Ale, venga, ánimo, ya lortu duzu, begira horri! Minga frie... Miskina da! Segi, ia iritsi zara eta mekak... Arraldo pola! Hori data, bai, jonde izula! Baina zu! ¡Hijo puta! ¡Cago la puta hostia!